ikertzailea da, Aizur elkarteko zuzendari ere bada, eta hain zuzen eskubide kulturalak parte hartze eta gobernantza politikoak proiektuan parte hartu du Eusko Ikaskuntzak sustatutako proiektuan. Eta besterik gabe eta pixkat proiektu honen ondorioetatik, edo proiektu horren ondorioak kontatzeko eskatuko dizkiote Maiderri, eta baita ere, eskubide kulturalak zer diren azaltzea, zertaz ari garen kontatzea, eta kultura zergatik izan behar denez oinarrizko eskubide bat. Ordu Maider, nahi zen. Mi esker. Idurre, hasiko naiz. Orduan pixka bat banatorrez, esan bezala Idurrek esan duen bezala, eskubide kulturalak bermatzeko eta egikaritzeko kultur politikak eraldatzeko proposamenak egitea izan zen Eusko Ikaskuntzaren proiektu hau. 2 urte terditan aurrera eman zen, 2022 urteko hasieratik, 2024 bukarealdean bukatu egin zen, eta ni hemen lantalde osoa ikusten dezue, proiektura duna zegoen, Ikerratxa izan zana, zuzendari zientifikoak, Maialen Akizu eta Oskia Ugarte, eta ero lantalde eragilea. Ni proiektu honen azkeneko fasean sartu nintzen, pixka bat sintesia egiteko lanetan lagundu egin nien, ez? Beraz, proiektuaren lantaldea, bai sintesia eta ondorioak zehazten lagundu zuena, ez da? Horregatik hemen hau. Eskubide kulturalak, behin eta berriz goizetik entzun dugun kontzeptua da, eta proiektu honetan interesatzen zitzaiguna zen politika kulturalen markotik eskubide kulturalen markora salto egitea, bai? Horren, pixka bat hor justifikazio edo badaude nazioarteko itunak, nazioarteko adierazpenak, kultur eskubideak zer diren eta zertarako diren azaltzen dituztenak. Hor zerrenda daude, ez dut banan eskungo azaltzen, ez? Baina, giza eskubideen adierazpen unibertsalatik 1948 urtetik, ez da, hor planteatzen da 27. artikulua, pertsona orok duela bere komunitateko kultur bizitzan libreki parte hartzeko eskubidea, eta horretan oinarrituta ez, ituna garatzen dira, gauzak zehazten dira, kultur aniztasuna edo anistasunaren babesteko kulturan anistasun hola besten ere hitzarmenak kaleratzen dira nazioartean, gero ere horrelako hiri edo tokiko gobernuek ere kultur eskubide horiek nola lurrera hartu, nola aplikatu lan egiten duten, eta erakunde ezberdina duen nazioarteko sarea badago horren inguruan, eta gurean agian Nafarroako 2019ko foru legea izan daiteke, nabarmenena edo gertuago daukana, eta Europan aitzindari dana, eskubide kulturalei buruz hitz egiten duen, edo oinarrian eskubide kulturalak bermatzeko aurrera eramaten den lege hau. Orduan pixka bat hor daukagu markoa eta justifikazioa, baina ze aldaketa ekartzen ditu marko honek, ez? Pixka bat Eusko Ikaskuntzak alanean analizi lan bat egin zuen aurretikan, ez? Da ikusten zen, kultura politikak Bigarren Gerra Mundialaren edo Gerra Handiaren ostean sortutako politika kulturalak izan zirela, eta bere oinarrian 3 helburu zituen, batetik kultura ondarea babestea, herrien kultura ondarea babestea, bestetik sorkuntza sustatzea edo bultzatzea, eta 3. Sorkuntza hori kultura eta artea herritarrengana hurbiltzea. Honek eskatzen zuen, kontzeptu hor ere, ahotan hamarkadetan eta oinekan ere jarraitzen unala izan, demokratizazioa, ez da? Kulturaren demokratizazio hori. Gertatzen dena ikusi dela, ez? Hamarkadak pasatu egin direla, eta demokratizazio hau ez dela iritsi. Horretaz hitz egiten ari gara.
ezta? Orduan, oinarra izan beharra kultur politika batzuen inguruak hitz egitea eta aldarrikatzea, esan genuen, guazen fokoa gizakiaren gana jartzea, bai? Gizakia da, eskubide horiek bermatu behar dizkiogu gizakiari eta kultur eskubideen kasuan ere komunitateari, ezta? Kultur eskubidea dira norbanakoaren eta komunitatearen eskubideak dira, bai? Orduan, marko hau hobestu egintzan, Eusko Ikaskuntzak marko hau hobestu egin zuen ikerketa aurrera eramateko, hau da, eskubide kulturalen markotikan hastea, bai? Honek gaur egungo erronkei eta ikusita nola kultur politikek ez zutela funtzionatu, bai? Ze eskaintzen digun, ze referentzia kontzeptu daude, ze aldarrikapen daude, urteetan zehar, hainbeste hitzarmenetan, itunetan landu diren kultur eskubide horiek, eta egia da, hemen gure testuinguru kulturalean ez direla asko, herriegu haiei asko erreferentziarik egin, ez? Azkeneko 3-4 urteetan hasia beraien gana jotzen, ezta? Orduan, gaur egun, baita ere, erronka berriak ikusi izan genituela Euskal Herrian, ez? Kulturari dagokionez, bai? Batetik antzan, sortzaileen prekariotasuna, bai? Enaiz, ez esakonduko, ez dela minutu gongo zaizkit, gero nahi baino gurrengo galderetan zangotu dezakegu, ezta? Bestatik zan, anistasuna bermatzea, bai? Bai, subjektuena eta bai, ekoizpenak, bai? Kultur eskubideak ekartzen duen beste foko bat edo marko bat da, ez goaz hitz egitea, edo ez bakarrik hitz egitea publikoari buruz, bai? Ez dira publikoak, dira subjektua dira, pertsonak dira, bai? Ordan gero pixkat hori, hobeto edo zabalago hitzen godu, ez? Ordan, horregatik zen da, ez da, publikoen aniztasuna da, subjektuen aniztasuna, berarekin daukan poltsa kultural guzti horrekin, ez da? Eta baita ere, aniztasuna bermatu behar dugu ekoizpenean edo kultur eskaintzan, bai? Gero ere, beste erronka handi bat, digitalizazioa eta adimen artifizialaren adoan gaudela, bai? Eta horrek kulturaren irismenerako zer ekartzen duen, parte hartze kulturala, bai? Irisgarritasuna eta intersekzionalitatea dagokionez kasu honetan. Gero, ikusten zen, ibilbide 2 urte terdiko ibilbide honetan zehar, bai? Ikuspuntu feminista txertatzea ezinbestekoa zala, bai? Kultur eskubideak aldarrikatzeko orduan. Eta nola ez, hizkuntza eta kultura minorizatuen aldarrikapen espezifikoak ere izan behar zituela proiektu honek, bai? Edo eskubide kulturalei egindako begirada honek. Orduan, hori izan da testu ingurua edo erronkak, bai? Eztabaida nagusiak kultur eskubideen inguruan, bai? Proiektu honek detektatu zituen azan, lehenengoa, zein dan kulturaren funtzioa, bai? Baita ere, kultur eskubideak baita ere, ozio, divertimendu hori, pixka bat alde batera uzten du, hori ere badago, baina kulturaren funtzioa komunitatea eraikitzeko, kutxa tresna eskaintzea ongizatean laguntzeko, nortasunak elkarren, ez nortasuna defendatzeko bakarrik, baita ere, baizik eta nortasunak elkarrekin harremanetan eta elkarrekin erlazioan hizketan jartzeko lekua espazioa eta nola, dimentsio bezala ulertua gure bizitzan osoan zeharkatzen gaituen dimentsioa bat bezala kontsideratuta kultura. Beste eztabaida nagusia zein da gaurko kultura eta ekonomiaren arteko erlazioa eta zein izen beharko luke, bai? Gaur egun kultura eta ekonomia daukan erlazio horrek bermatzen alditu giza eskubideak eta giza eskubide kulturalak, bai? Orduan, zein da sormenaren paradigma, bai? Hiri sortzailearena da, hau da, kultura erabiltzen da baliabide ekonomiko edo plusbalia ekonomiko bezala bat lortzeko, bai? Hor, arriskuak ikusten ziren, horretan bakarrik bideratzea kultura, arriskua dakar, giza eskubideak edo eskubide kulturalak bermatzeko. Gero kultura eta gizartea, bai? Jasangarritasunan eta eskubide kulturalen paradigma ere osatzen hasi da orain, bai? Eta badago mugimendu bat kulturaren aldeko paradigma, bai? Eztabaida bat da, hor,
pixkat sortzen ari dana, bai? Baina beste horrenkin pixkat kontra jarri bezala ikusten zana. Eta beste oso garrantzitsua, honekin lotua, kultura eta politika, bai? Esan dugun bezala, hizkuntza eta kultura minorizatu batean gaude, lurraldetasunak indar handia dauka, bai? Eta ze gertatzen da kultur politikak gure herrialdetik kanpo inposatzen direnean, etortzen direnean, ezta? Nondikan egin behar dira, nola bilatu oreka hori, bai? Euskal Herriak, bi estatu, administrazio ezberdinak, lurraldetasun hori da gure kulturaren adierazgarri nagusietako bat, nola kudeatu hori, ezta? Eta gero, guzti honen goikoarekin lotuta edo, lurraldekotasunarekin lotuta, bai, gobernantza kultural nola aurrera eraman testu inguru honetan, bai, hori da kezka edo eztabaida nagusiak. Bueno, proiektu aurrera eramateko, Nicolas Barbieriren kultura dimentsioa dela esan dugu, eta dimentsio horrek 3 azpi dimentsio ditu, bai. Kultura jarduetara joatea, parte hartzea, bai, ez bakarri parte hartzea publiko bezala, bai, baita subjektu geranan bermatzen gaituzten heinean, bai, eta lotuta irismenarekin, bai, parte hartzen dut, bai, hor eztabaida handia dago, bai, parte hartzen dut, baina ez pasibo bezala parte hartzen, bai, baizik eta elementu kritikoa jaso, komunitatea eraman, jasotzen dean horrekin baita ere, beste zerbait egitea suposatzen dit parte hartze honek, bai, edo eskubide kulturalen testu inguruan planteatzen den parte hartze honek. Bigarren azpidimentzioa izango litzateke profesionalen sorkuntza eta ekoizpen prozesuak, bai, eta hauek erakundeekin batera lan egitea, ez deitzea bakarrik programatu behar deitzen zaitut, ez, baizik eta kultur eskubideak bermatze aldera, baita ere, sortzaileek badaukate zer esana, bai, publikoak zer esana daukagun bezala, sortzaileek zer esana daukate. Eta hirugarren dimentsioa da, kultur politikak egiteko, ezinbestean, bai, gobernantza behar da. Eredu bat elkar erlazionatzeko eta erabakiak hartzeko. Bai, baita ere, pertsona, subjektuek eta sortzaileak egon behar dira, kultur politikak diseinatu, aurrera eraman eta ebaluatzeko momentuan, bai? Eta honi, gobernantza kulturalaren azpidimentsioa izango litzateke. Atzera egon naiz. Barkatu. Ondorioak labur-labur eta gero sakontzeko aukera izango dugu, 3 azpidimentsio hauetan ondorio batzuk atera egin ziren, bai? Orduan gobernantzari helduko dio, horrekin bukatu dugu, bai? Orduan lehendabiziko ondorioa da herritarrak jomugan dituzten kultura politika, bai? Herritarrak ez publikoa, herritarrak subjektu bezala eta eskubidedun subjektu bezala eta kolektibo bezala, bai? Gero kulturreko sistema osoa eta agente guztiak aintzat hartu dituzten programa eta politikak egitea, hori esan dut, bai? Erakunde publiko eta pribatuen enpresen arteko erlazioa, industriak, kulturgileak, publikoa zein dan, bai? Eta sortzaileen arteko ekosistema hori nola funtzionatzen duen, bai? Agenteak aintzat hartzea, ekosistema horretan pertsona guztiak aintzat hartzea. Hirugarrena ikuspegi intersozionala eta feminista duten kultur politikak bermatzea, laugarrena hizkuntza politiken bat joatea kultur politikak, ez aparte bezala ez ikustea, berezitasuna daukagulako gure kulturei dagokion hizkuntza minorizatu badaukagula, eta aniztasuna kontuan hartuko duten kultur politikak, aniztasuna adierazpenaren aniztasuna, simbolo sistemaren aniztasuna, sorkuntza aniztasuna, eta baita ere subjektue, parte hartzen duten subjektuen aniztasuna. Orduan, guzti honek, ondorioa da, kultura izaeraren estrategikoaren aitortza, diru laguntzen sistema berrikustea oso garrantzitsua ikusten zen, bai, diru laguntzak, segun eta administrazio lokala aldundia dan edo eusko jaurlaritzaren denbora ezberdina, koordinazio eza dago, proiektuak eten egiten dira urte bukaeran, orduan horrek ez du sorkuntza prozesu bati eta komunitate bati laguntzen, sortzen laguntzen. Eta ez da ere elementu kritikoak edo ikuspegi kritikoa garatzen laguntzen parte hartzen duten pertsona horiei, bai? Tokikotasuna eta landa eremuak ere kontutan hartu behar dira, hiriak ondo dago museoak egotea hirietan, kulturgune garrantzitsuak egotea hirietan, baina nun geratzen dira, ez?
landa eremuan bizi diren pertsonaien eskubide kulturalak. Inpaktua neurtzeko aldagai berriak, ez bakarrik zenbat pertsona etorri diran, zenbat emakume gizon etorri diran, ez baizik eta zerk eman dien horrek. Eta eragile kulturalak gakoak direla, ezta, prozesu honetan. Parte hartzearen dimentsioaren ondorioak, parte hartzearen adiera zabala eta beratxa, hori komentatu dut, horretik, oinarrizko zerbitzu kulturalen eta azpiegituren inguruko hausnarketa, bai? Nola kudeatzen, zeinentzako kudeatzen dira, zeina daukan lehentasuna. Hirugarrena, eremu publikoaren erabilera aitortu, negoziatu eta adostu. Eremu publikoan ere kultura adierazpen anitzak egiten dira, baino baita ere, hori baimentzeko beti ere eskatzea baimenak eta zailtasunak izaten dira, ez da hola espontaneoa bezala geratzen, eta batzutan ere sorkuntza sormena moztu egiten du, ez da hori ere kudeatu. Hezkuntza kultura eta kultur politiken arteko erlazioa aurrera eman. Hizkuntza bezala, hezkuntza kulturalare ezinbestekoa da, kultur politika eragikorrak aurrera eraman izateko, eta informazio eskubidea izatea, garbi izatea, programazioaren ekintzen inguruko informazioa. Eta bukatzeko, ondorioak sorkuntza ekoizpena eta kudeaketaren azpidimentsuari dagokionean, kulturgileentzako estatutu ekonomiko berria eta espezifikoa, eta beharrezkoa eta larria da, urgentea da, eta bereziki euskaraz ekoizten duten sortzaile horientzako. Bestetikan, prestakuntza, sorkuntza eta ekoizpena askotariko egituretan, kultur teknikarien testu inguruan, batez ere, zubilan hori sortzaile eta instituzioen artean egiten duten pertsona horientzako prestakuntza ezinbestekoa dela. Saretzea eta komunikazioa sustatzea, baita ere, erakundeek sustatzea sortzaile eta kulturgileen saretzea. Eta valorazioa eta zilegitasun sistema berria inguruko gogoeta kolektiboa egiten. No, berdina, ez da? Aurretik ere pixkat azaldu da. Baloratzea kultur eskaintza edo programazioa zenbat pertsona jondirenen arabera, zenbakien arabera, baizik eta pixkat inpaktu hori epe ertainera, errandira egitea, horietako ja ebaluazio horretako motak ja abian daude eta aplikatzen dira, orduan kulturarare ekartzea inpaktu horiek neurtzeko modu horiek. Eskerrik asko, Maider, mikrofonoak intzuk gelditu. Barkatu. Maiderrek bukaeran esan du nontatik, ez? Garrantzitsua da, ez bakarrik zenbakiei begiratzea, zenbat lagun, zenbat subjektu dauden kulturan, zenbat parte hartzaile, zenbat ekoizle, sortzaile, erakunde, baizik eta subjektu horien aniztasunari eta Maiderrek ekartzezun beste ideia bat ez hasieran aipatzezun bazan kulturaren demokratizazio hortatik itziar zuen kasuan ez, praktika intersekzionalaz hitz egiten dezue, intersekzionalitateaz hitz egiten dezue, kontatu iguzu zer dan, intersekzionalitatea eta intersekzionalitate hori kulturara ekarriz zergatik den garrantzitsua edo beharrezkoa, begirada hori ere kulturara ekartzea, eta ekarriko ez bagenu zer galduko genuken kulturatik. Lehenik eta bain egunon, eta zorionak jardunaldi hau egiteagatik, eta eskerrik asko gonbidapena egiteagatik. Nik aurkeztuko dudana, oinarria, izango da Usue Zugazarekin eta Bea Aparicio ilustratzailea, ze oso kombinazio hona izan da, gu egin dugu pixkat idazmena eta Bea, hor kultura gaudela, bera jarri dio ilustrazioak eta oso politak eta izan da elkarlan bat
oso mamitsua. Gu egin dugu Eusue Zugaza, bera da Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta biok daramagu urteak, tesia egin genuenetik, bazgara, ni bentsat ez naiz nekatu nire pixka marko teorikoaren inguru, eta da interseksionalitatea. Bai, orduan, gaur egun ez dakit hitza ezagutzen duzu, baina jartzen duzu interseksionalitatea Googleen, eta agertzen da gauza pilo batean, esaten da interseksionalitateak ezea blankeau, batez ere bere ganatu dugula akademitik, eta hori pixka kontatuko dut, eta jatorriaren marko politikoa despolitizatu egin dugula. Orduan, Bizkaiko diputaziotik deitu ziguten, nahi zutela, ondo dago, denok daukagun marko teorikoa zer den interseksionalitatea, baina hau nola uztartu praktikan, bai? Hau da, nahi dugunean proiektu bat martxan jartzea, nahi dugunean ekintza bat egitea, nola? Orduan, egin genuena izan zen parte hartze prozesu bat diputazio lan egiten duen elkarte desberdinekin, parte hartu zuten 16 elkarte, eta egin genuen eztabaida gune bat, pixka bat haiek nola ulertzen zuten interseksionalitatea, hori bazen beste gauza bat, ez zegoen definizio amankomun bat interseksionalitatearen inguruan, kostatzen da, hitza esatea, hori bada beste gauza bat, ezta? Gainera hartu dugu ingelesetik, orduan, gero goratzen naiz bilgunekin eta egon ginen hausnartzen eta esaten guen, igual euskaraz elkargune, hor egon ginen ere bai, euskaratzea, interseksionalitatea esatea ja bakarrik zaila da. Gauza da, orduan, egin genuena izan zen gira, guretzako izan da oso prozesu polita, segu akademian gaude eta normalean formatu batean idatzi behar dugu, eta orduan hau izan da, oso libre sentitu gara, beste formatu bat emateko, eta batez ere praktikan eta gauza, zehatzak eta ez teoria. Orduan, gure akademigirako ez da izan baliogarria, beste gai bat izango zen, baina pasatu dugu oso ongi, eta batez ere uste dugu badaukala, orain deintzen dira impacto sozial, edo praktikan behintzat, hausnartzeko, hori esaten genuen, hausnartzeko eta ekintzak egiteko mapa bat. Horrela aurkeztu dugu, mapa bat. Hor daukazue QR, nahi baduzue jaitzi edo, bai? Joango naiz igual askar, ze prestatu dut handia eta igual ez daukagu denbora, bai? Gaur egun interseksionalitatea hori, modan dago, batzuentzako da genero ikerketei egindako ekarpenik onena, fetitxismo bat, hori kritika handiare bai, jartzen dugu interseksionalitatea, ez dugula nahi hitz egin arrazismoari buruz, klasismoari buruz, oso interesgarria da gaur egun dauden debateak, ez naiz sartuko. Baina bai gustatuko litzaidake azpimarratzea, eta niretzako hori oso garrantzitsua da, nondik datorren interseksionalitatea, nahiz eta orain modan egotea, ez da kontzeptu berri bat, baizik eta emakume beltzak, 19. mendetik, hasi ziren ikusten, haien esperientziak ez zirela berdinak, emakume zurien konparatzen zutenean. Esperientzia desberdinak zuten, eta, esaten zuten, ezin naiz, kualitatiboki desberdina. Eta ez da kuantitatiboki, hau da oso interesgarria. Badago Sojourner Truth oso famatua, Zare Sasoletan, askotan igual ikusi duzue bere bideoa, esan naiz emakume bat, akaso no soy una mujer, oso ondo bera islatzen du hau, ezta? Interseksionalitatearen jatorria hori, gero, 20. mendean, 60 eta 70ko emakume heltzen mugimenduan ikusten dugu, badago Baje River Collective, bada aintzindariak, daukate bere adierazpen feminista beltza bat idatzi zuten, oso
nire ustez gaurkotua. Nik klasean ikaslek irakurtzen dute eta kentzen diete data eta esaten diete, noiz uste duzue idatzitakoa dagoela, eta pentsatzen dute gaur eguneko testu bat da, ze gaur eguneko feminismoan ditugun goraberak eta gatazkak, haiek ja 1977an islatzen zuten. Zoragarria da testu hau, gainera da 6 horri eta oso ona. Gero, hor daukagu, ekarri ditut batzuk, ziur ezagutzen dituzuela, emakume eta autore beltzak, agian ez zuten interseksualitateen hitza esaten, baina bai horri buruz hausnartzen, Bell Hooks, Audre Lorde, Angela Davis, hemen egon zena Euskal Herrian 2015an, Patricia Hill Collins izan da sistemen arteko justu lotura hori batez ere bera lan egin duena, eta kontzeptua jarri zuen, hau da, intersectionality, ingelesez izan zen Kimberly Crenshaw, eta hori jakin behar dugu, zebera abokatua zen, jurista, orduan handik ere bai jarri zuen izena. Kulturan gaudenez, ekarri dut Mary Evans dauka poema bat, da Ez naiz nire zati bat, eta bera egia esan da poema baten inguruz, hor islatzen du asko bere esperientzia kontatzen zer den interseksionalitatea. Eta bera esaten du, ez naiz bakarrik zati bat, ezin naiz pertsona beltza besterik izan, ezin naiz emakumeare izan, ezin naiz emakumea izan lesbiana izan gabe, eta esaten du, jendea galdetzen dit, baina definitu zaitez, alako txat, aukeratu bat, eta berak esaten du oso ongi. Nire bestez edo gainontzeko zatiak baztertuz hori egitea niretzako bidegabekeria da. Nik uste dut bera oso ondo azaltzen du zer den interseksionalitatea. Ezin dut aukeratu, ze guztio badaukagu gure identitatea gauza anitz osatuta dagoela, eta nire esperientzian ezin dut banandu, zenbat naiz beltza, zenbat naiz emakume, zenbat naiz lesbiana, ulertzen da, hori dago dena elkartuta. Eta ez batuketa, ze askotan egiten duguna zapalkuntzekin, tamalez da batuketa bat egin. Orduan, hau da Kimberly Crenshaw, ez dute egingo bera gurutzaren metafora egin zuen, eta oso famatua bihurtu da. Baina nahi nuen pixka bat niretzako Lucas Platero, ez dakit ezagutzen duen bera, badauka liburu bat, Intersecciones, cuerpos y sexualidades en la crucijada, oso interesgarria hor justu berrian egindako elkarrizketa batean, niretzako oso definizioa eman zuen zer den interseksionalitatea. Eta esaten du, interseksionalitateak erakusten digu pertsonok, orok, kokaleku bat dugula munduan. Eta kokaleku horrek gure bizitzako aukerak eta gaitasunak baldintzatzen dituela. Ez da gizarte bazterketaren teoria bat, baizik eta agente bihurtzearen eta ahalduntzeko gaitasunaren ingurukoa. Justu Maider bai aipatu duzu garrantzitsuarena, ez gara pasiboak, baizik eta hori bai sujetoa garela. Hau da, norberarentzat idatzitako gidoi horretatik ateratzeko aukera badago norbere baldintzez ohartuz gero. Orduan, interseksionalitatea badu eraldatzeko ahalmena ohartzen zaren neurrian ezarela zeu bakarrik, baizik eta zu ezaugarri batzuekin abagune batean beste pertsona batzuekiko harremanean. Beraz, aukera ematen du norbere buruaz beste modu batera pentsatzeko. Hau oso garrantzitsua da, interseksionalitatea zure kokalekuari buruzko hausnartzeko eta kontzientzia hartzeko, nik uste dut teoria oso ona dela. Eta horrekin lotuta, Lucas Platero esaten du, zapalkuntza sistemak, esaten dugunean, kapazitismo, arrasakeria, klasismo, berak esaten du, hori ez daude airean, baizik eta gure gorputzetan adierazten dira momentu eta era desberdinetan. Arrasakeria, klasismoa, heteroaraua, kapazitismoa, besteak beste, gizartea antolatzai dira eta testuinguru eta pertsonen arabera bereizkeriak sortzen dituzte. Adibidez, beltzen eta zurin artean, gorputz pobre edo aberatzen artean, desgaitasun duten pertsonak edo ez duten artean, hori, zapalkuntza sistemak batzuetan ikusten dugula hor, gero islatzen dira realitatean. Eta hau da oso garrantzitsua, ze normalean interseksionalitatea bakarrik zapalkuntzak
desberdinak aztertzeko erabiltzen dugu, baina ere, bai da, ze pasatzen da, no? Zapalkuntzak ez dituztenekin. Gu esaten dugu, guri zuria garela arrasa ez gaitu zeharkatzen, bai. Claro que zeharkatzen gaitu, baina kokatzen gaitu privilegio, leku batean, bai? Orduan, hau interesgarria da, ze privilegioaren teoria ere bada interseksionalitatea, no? Azken batean privilegioa eta bazterketa aldi berean gertatzen dira. Eta hau interesgarria da, segun eta ikusiko dugu gero pixka bat, testuinguruaren garrantzia, ez gara bakarrik posizio batean egoten, no? Eta hau nik uste dut, ni gizarte bazterketan lan egiten dut, eta hor ikusten dugu, tendentzia dugu bakarrik, biktima bezala ikustea, eta pertsonak ez gara bakarrik biktimak, no? Minutu bat bakarrik? Bale. Orduan, minutu hauetan kontatuko dut pixka bat, gu egingo dugu 9 gako, baina 3 azpimarratu dut, bale? Kontutan hartzeko, interseksionalitatean praktikan jartzeko. Lehenengoa izango zen testuingurua, bai? Hau da, esan duguna, oso funtsezkoa da kontuan hartzea, testuinguru horretan ze zapalkuntzak dira nabarmenagoak. Ez dira beti funtzionatzen, zapalkuntzak ez dira estankoak. Hori guretzako oso garrantzitsua da. Bestea da, desberdintasun ardatzen arteko lotura. Ze normalean egiten duguna da zapalkuntzak batu, lehen aipatu dudana, no? Baina hori oso ez da horrela. Azkenean, galdera izango zen, interseksionalitatearen proposamena ez da desberdintasun ardatzak batzen dituen begirada izatea solik, baizik eta begirada erlazioa eta dinamikoa. Adibidez, nola eragiten du generoak aniztasun funtzionala duen pertsona batengan. Eta ez du eragin berdin, mutila, ala neska baldin bazara, gaztea edo heldua baldin bazara, eta modu berean eragiten dio beti eta une oro, ez, ze testuinguruetan adibidez du generoak pisu handiagoa, eta ze testuinguruetan txikiagoan. Orduan, beti esaten dugu, bilatu behar dugu, desberdintasun ardatzen arteko lotura hori. Eta gero oso garrantzitsua da ziurtzat ez ematea gauzak. Gu beti izaten dugu galdetzea gure buruari, edozein proiektuan martxan jartzen dugunean, nork usten dugu kanpoan. Agian batzuetan eta askotan ezin dugu edo gehienetan jende guztiari heldu, baina behintzat hausnartzea. Nork usten dugu kanpoan, zergatik ez da heltzen, orduan nik uste dut esaten dugu guretzako etengabeko galdera dela interseksionalitatea, bai? Interseksionalitatea ez da horrela soluzio borobil bat, bada errealitatea konplexuagoa egitea, orduan horrek esan nahi du galdera berriak sortuko direla, eta beti egon behar dugula gure burua hausnartzen, galdera berriak egiteko eta galdera horiek beti gogoan izateko tresna bat da, norari gara kanpoan usten, zer realitate ez dugu ikusten edo kontuan hartzen. Orduan guretzako oso prozesu sortzailea da ikuspegi interseksionala barkatu, eta batez ere ez da metodo itxi bat. Horrek kontatzen duguna, jendea etortzen da batzuetan tailerra izateko, eman erantzun bat, horrela, borobila. Orduan interseksionalitatea egia esan da galdera zailak planteatzeko tresna bat da, eta batez ere desberdintasun mota desberdin arteko gurutzaketak sortzen dituen nabarduren konplexatasunez batez ere jabetzeko. Eta hori esan da, hor berriro jartzen duen QR, nahi baduzu igual gehiago sakondu esakegu orain galderetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko Itziar. Aipatu zen honez, konplexutasun badakarrela, erronka konplexuei erantzun konplexuak behar dituzte. Kultur eskubidez ari geranean ere
ez da gauza erresa, denok abia puntu edo elkarru lertze batetik abiatu behar dugu, baina biek ekartzen zenuten kultura gune pasibo bat izateari uzten dionean, ez? Edo gune itxi bat izateari uzten dionean, honek onura batzuk ekartzen ditula, ez? Komunitateari parte hartzeko aukera zabaltzen duela, sakondu ideia honetan, pixkat, ez? Kontsumitzaile izatetik harago, sortzaile izate hortara, parte hartzaile izate hortarako ideia hortan, ez? Zergatik aldarrikatu behar dugu kultura eremu horretan? Nik uste kontsumitzaile, publiko kontsumitzaile horren figura edo eredua mendebaldeko politikek eta ekonomia sistemak eta gizarteak horretara bideratu gaituela markadetan eta markadetan, bai? Orduan, bizi estilo bati egiten dio, ere? Uste genuen demokratizazioa zala, kulturan demokratizazioa uste zan, markadetan zala, kultura kontsumitzea. Jurnalizatea, diskoak o musika bere garaian erostea, liburuak erostea, antzerkira jutea, kontzertutara jutea, musikak, estilo ezberdinak, ez? Baina horrek, hor ere, sistema ekonomiko badago, gizarte sistema badago, eta azkenean, industria kulturalek, hor, onura handia, bideratu zuten kontsumoaren kontsumoa, ez da, hiperkapitalismo honetan, beste, kontsumo gai bat bilakatu zen kultura, hori horrela da, ez? Aitortza hor dago, eta lan asko daude horren inguruan. Egia da, Euskal Herri mailan industria kulturalak ezin direla konporatu globalizazio nazioarteko mailan dauden industria kulturalekin. Ez nahi esaten, euskara bultzatzen duen, eta bertako kultura, eta bertako nortasuna, bizikidetza bultzatzen duen kultura hori, industria batetatik baldin badatorra, alde batetara utzi behar degula, pixka bat. Hori ere garbi utzi nahi nuen. Orduan, nola atera hemendik, hori izan galdera, nola atera hemendik? Pixka bat ikuspuntu kritikoa garatzen ere. Batetikan begira aldatu behar dugu, kultur eskubietaz hitz egiten behar dugu, baina hezkuntzan ere, eta esan bezala, hezkuntza sisteman, kultur hezkuntzan ere lan handia egin behar da. Azkenean, gure kultura ez da bakarrik kontsumitzea izango da ere, baina goizan zeharia gauza asko atera dira, ongizatera laguntzen du, komunitatea eraikitzeko ezinbestekoa da, harremantzen laguntzen eta irakasten dugu kultura bakoitzak harremanak garatzeko, bai familia artean, bai lagunen artean, bai herriko gauzoko helduen artean, simbolo, erlazio modu ezberdina dauzka, bai? Orduan, bada gu elkarrekin erlazionatzeko, elkar ulertzeko tresna bada kultura ere. Nortasuna ematen digu, baina nortasun ezberdina daukaten pertsonen arteko erlazionatzeko moduak ere ematen dizkigu kulturak, ez? Hemen antropologian, behin eta berriz, aztertu da, eta nazioarte baina, kuadrillen fenomenoa, ez? Bertakoa da, eta erlazionatzeko modu bat da. Aidetasuna ere, ezberdin erlazionatzen ga familia arteko kideen artean hemen eta beste kultura batean. Orduan, komunitatea ezin da sortu, indartu kulturari gabe. Baina kultura ez bakarrik ulertuta kontsumorako kultura hori. Eta horretarako nola elikatu hori, behar kulturala zeintzu dian identifikatu behar dira ere. Eta pixka bat lan gehiago edo konstiente gehiago zen kulturak ekartzen dizkigun onurak komunitate mailan eta komunitate gintzan. Itziar, bakoitza bere mikroa dukaguta. Bai, horren hildotik, nik uste dut
bueno, Maider bizkate idatzita nuen, karo, komunitate gintza hori, no? Bueno, gaur egun krisian dago ere bai, no? Komunitatea. Orduan nik uste dut oso, bueno, ez dakite larria dela momentua, baina bai nola egin, no? Edo zer nola bultzatu edo sustatu komunitate gintza hori, justu interseksualitatea ere bai beti, jendea esaten duen, eta nola jartzen du praktikan interseksualitatea? Lehenengo gauza da, aliantzak egitea, hau da, elkar ezagutza. Orduan, hor funtseskoa da, esaten dugu bezala, ez bakarrik gurutzatzea, baizik eta elkar ezagutzea. Eta elkar ezagutzeko guneak eta momentuak sortzea. Horrek esain nahi du, behar dugula konfiantza espazioak, eta ez bakarrik entzuteko, baizik eta esaten dugunean entzumen aktiboa izateko, eta beste gauza oso garrantzitsua da, kultura ere bai, botere harremanak ere bai zeharkatzen dute kultura. Orduan, zer da kultura, gaur egun Euskal Herrian zenbat kultura daude, baina hor badaude ere bai hegemoniak, eta gu daukagu ere bai, alde batetik bi estatu arteko zuzen duzu, hor hegemonia bat, baina gero ere bai, gu ere bai batzuetan, jende asko kanpotik datorrenean, ezin du bere kultura adierazi. Eta hor daukagu, kriston, nik uste dut, gatazkak, nola egin. Nik galdera hauek ere bai erantzuteko, nire bizipenetatik eta gaur egun ama bezala nola bizitzen dugu eskolan. Nik uste dut eskola bada gaur egun niretzako laboratorio izugarria, ze hor ematen ari da benetako gatazkak eta kultura arteko gatazkak. Bai, eskola anitza da. Bueno, zer da eskola anitza? Ze beti ere bai, gero sortzen dira taldeak, eta gu adibidez ni orain nago eskolaz kanpoko batzordean, eta konturatu gara beti ailegatzen garela profil berdinetara. Eta konturatu gara, eta eskolarekin hitz egiten, ez da bakarrik, eske bada jendea ez daukala dirurik, eta konturatu gara ez dela hori, badaude gauza asko, oso konplexua da. Nola iristen da informazioa, zergatik ez dira sentitzen deituta, ze nolako ekintzak egiten ditugun, kultura, gaur daukagu sokatira, ostras. Osa dinot, oso hor daukagun nire ustez kriston lana, benetan hor ikuspegi ez bakarrik komunitarioa, baizik eta elkar edo aniztasun komunitate bat egiteko. Orduan, bueno, hor usten dut pixka bat, ez daukat, igual galderak erantzunak baino gehiago bai. 11:30 11:00 daukagu, eta ordua errespetatzeagatik azkenengo galdera bat luzatuko dizuet. Eskubide kulturalez hitz egitea, ez da erresa hitz egitea bera ere, eta ulertzea zertaz ari garen, kosta egite zaigu batzutan, nahiz eta hemen gaudenok seguruena badaukagun dagoeneko sensibilidade bat eta ikuskera ezberdin bat, kulturaz, baino kulturaz hitz egiten dugunean oso eredu konkretuetara edo oso ekintza konkretuetara joan gaitezke. Hitz egitea zaila da, ekintzaetara jeistea ere ez da erresa ez, ohiko ekintzetatik eta ohiko jardueretatik eta ohiko moduetatik aldentzea. Ze konpromiso edo ze erronkari heldu beharko liokete ez, hemendik aurrera edo pixkat gaur esandako hontatik, izan erakundek, eragileek, herritarrek fokoa nun jarri beharko lukete. Ondorioetako bat, Eusko Ikaskuntzaren proiektu horretan, eta azterketa horretan ateratako ondorioetako bat zen egitura berria sortu behar diela gobernantzarako, bai? Elkarrizketa guneak, bai? Eta baita ere esaten zuen elkarrizketa gune horiek oso garrantzitsua diela maila lokalean edo maila txikietan egin alizatea eta gero eskualdeko egituraekin koordinatu alizatea. Pixka bat, baitziarrek esaten zuen bezala, begiratzeko
maila lokalean erresago begiratzen duzun errealitatea kulturala zer da, kultur aniztasuna zein dan, subjektuak, kultur horiek ze motxira eramaten duten erresago identifikatzen dira, bai? Orduan, proposamenetan sareak egitea eta maila kulturalak antolatzea, bai? Sareak kulturgileen artean jorratzea, eta gero erakundeak mailak diseinatzea edo egituratzea, bai? Subjektuak, sortzaileak eta erakundeen artean. Pixka bat hor, elkarrizketak eta kultur trukaketa hori, bai? Edo ze behar kulturan dauden, esan dira bezala neno, dauden identifikatzea alizateko, bai? Beharra daukagu elkar ezagutzea, bazen kulturekin zen bitartez, hori egitea, bai? Kultura adierazpenen bitartez, ez? Orduan, hori oso garrantzitsua, saretzea oso garrantzitsua, bai, bi saretze maila, sortzaileen artean saretze maila ezinbestekoa da, bai? Eta bestetikan, erakundeek kultur mailak deitzea eta bertan pertsona, subjektu, parte hartzaile, sortzaile eta teknikariak bertan egotea. Bai, guztiz ados, no? Ederre komentatu duen erakin, nik uste du behar dugu baliabideak, eta digo, ez dut esaten zerbait berridik, baina gu beti ere bai interseksionitatea eta benetan nahi dugunean, pasaten dugunean, anitza edo kultura parte hartzailea izateko behar dugu baliabide asko. Nik beti izaten dugu metafora bezala interseksionitatea asko kostatzen du. Asko kostatzen du, esaten dut denbora, eta asko kostatzen du baliabide asko behar duzulako. Eta gero nik uste olako proiektuak, ez dira, justu hori izan nahi nuen, ez dira proiektuak, dira prozesuak. Eta nik uste, eta zuek gehiago jakingo duzue, gaur egun asko funtzionan joan dugu proiektuen bidez, motzak, gauza bat egiteko, ez dakizen bat, gero eta daukagu, prozesuak nik uste dut ez dira baloratzen. Guazen diagnostiko on bat egitera, prozesuarekin galdetzera, jendea zer nahi duen, zergatik, hori ez dago finantzatuta. Orduan egiten dira beti diagnostiko oso askarrak, baina nik uste dut behar dugu benetan prozesuak egiteko, eta hori ez da egiten urte bateko proiektu batekin. Orduan batzuetan martxan jartzen dira proiektu izugarriak, baina behar dute kontinuidade bat eta ezin dute. Orduan nik uste dut fokoa jartzea ez bakarrik emaitzetan, baizik eta prozesuan, niretzako hori oso garrantzitsua da. Eskerrik asko. Ez dakit publikotik esan behar nuen, igual subjektuetatik esan beharko nuke. Galderarik ote dagoen, ekarpenik egin nahi ote den? Bai, eskerrik asko, oso interesgarria izan da. Bueno, yo voy a hacer una pequeña valoración, una reflexión. Yo veo la cultura como un derecho más que como una opción, más que como un derecho o una obligación, o sea, más que como una obligación. Es un derecho que está reconocido en la Declaración de los Derechos Humanos y al final pienso que es más un derecho que una obligación o que eso, ¿no? O sea, lo veo más como una opción y lo veo más como algo inclusivo que normativo también, como algo que incluya a las personas. ¿Y por qué pienso más que es un derecho que una obligación? Porque se tiene que adaptar a las características y personalidad de cada persona. Es una cosa inclusiva más que normativa. Yo opino eso. Lo veo más como un derecho y como algo inclusivo que como algo obligatorio y normativo. Lo veo más... Y claro, la Declaración de los Derechos Humanos pues precisamente pone en valor eso, ¿no? El hecho de que es un derecho. ¿Qué opináis en torno a esto? ¿Derecho, obligación o...? ¿Qué opináis? Argi eta garbi eskubide bada, ezta? Eta eskubide bada, giza eskubideen deklarazioan agertzen dan, bezala eta beste eskubideetatik ezin dena banatu, ez? Gizaki zertegatik daukagu kultur bizitzara parte hartzeko eskubidea.
kultur bizitzan parte hartzeko eskubidea daukagu, hori da. Beste galderarik ote dagoen. Bestela hemen amaituko dugu. Eskerrik asko Itziar eta Maider. Eta, honin atxeden aldia, eta nik uste bai Maiderrek eta bai Itziarrek mahai gainean jarri dituztela hainbat erronka, hainbat behar, eta hurrengo mahai inguruan gaia horiei helduko zaie seguruna modu sakonagoak baten. Bai. Eskerrik asko Maider, Itziar eta Idurre. Lehenengo partearekin bukatu dugu, orain atzera joango gera. Vamos a ir al descanso, pero antes nos gustaría, si os parece bien a todas, sacarnos una foto desde el escenario, no hace falta que os mováis, para recordar el primer año de Agertu Kultura aquí en Vizcaya. Haremos un descanso breve. Este año no disponemos de café, sentimos las molestias, pero vamos a intentar aprovechar este descanso para salir a tomar un poco el aire, no sé si está lloviendo, ir al servicio y nada, volvemos a -4, -10 para empezar puntuales y seguir con la jornada, con la segunda mesa de diálogo y la presentación de proyectos que han venido de diferentes lugares. Os esperamos eso, a -4, -10 y seguimos. ¿Nos vamos a levantar? Sí, nos vamos a levantar y nos sacamos una foto. Eskerrik asko.